Kaixo, Kike Amonarriz naiz eta gaur ere euskera izango dugu hizketa gai, ze badakizu zein den gure saioa, ezta? Miluze! Zera jaski, miluze bukatu zen, orain zutani ez gaude elkarrekin. Oh, ze pena! Bai, saionen izena Triuaren berbak da. Triuaren berbak, oso ondo, bikain! Bai, eta nik bakarrik aurkezten dut, beraz, tira, agur. Baltzenekiten munduan milioi bat pertsonak baino gehiago hitz egiten dugula euskera. Milioi batek! Uau! Euskara mundiala da! Txalo bat! Baltzenekien azkenean topatu dugula euskaldun berriei eskenitako eskultura, non dagoela uste duzu? Hori ba, hauxe da galdera, euroren truke. Non dago euskaldun berriaren estatua? Uau, bai gatza! Saio hau lehiaketa bat da? Oh, ez da erantzun zuzena! Gu utxe egin duzu! Guzen ba, ondorengo lehiakideren gana! Pentsatzen dut, Madrilen bizi zareten euskaldunek aukera gutxi izango duzuela euskeraz hitz egiteko. Oso zaila da, bai, egia esan ez du aukera handirik izaten. Baina, bueno, nik egunero deitzen dut etxera telefonoz eta ordu luzeak ematen ditugu hizketan. Tira, zin dut horrela jarraitu, ja nazkatu naiz, banoa. Bueno ba, azkenean badut saio bat neuretzat, bakarrik. Triuaren berbak, iaski serranogaz!